Hortzimugak zabaldu du itsasoa. Sormenez busti ingurua. Sormenez gorpuztu olatua. Forma eman eta desegin. Forma eman eta berregin. Ikusleak bere egingo du gerora sentikortasunez. Ikusmira zabaletik begirada zorrotzera. Hartu eta eman. Sortzailearen pentsamendutik hartzailearenera. Eskutik eskura. Forma eman eta desegin. Forma eman eta berregin. Harremanean. Hartu emanean. Hau txarto dago hemen. Ematen badiazu bat, mesedez. Orduan katalogoak dolatu inberdia, ez? Non daude? Ni baditut batzuk, behar beste batzuk eban ditu. Venga, ba. Bueno, behintzat ez dugu jarriko oso la, Pixka bat okerra ibalo beto. Bueno, kendulik, Euskal Eskultura Bizirik proiektua berez sortzen da artearen pedagogiaren planteamendu batetik. Eskultura eta artea orokorrean ikasleen gana nola hurbildu eta bat kasu honetan bezala herritarren gana nola hori da, bertaratu. Proiektu honek ekartzen gaitu gaur egungo artearen egoerara, nun badauden beste artista batzuk eta beste bide batzuk jendeak ezagutzen ez ditunak. Pentsatu genuen herrian Oiartzunen zehazki bi erakusleku oso egokiak genitulako, eskultura batzuk eta eskultoreak ekartzea, eskultoreak ere parte hartu dute proiektu honetan barruan, eta horrekin bide horiek elanduz, nik uste dut bideratu dugula jendea artea oso hurbiletik ikustea. Eta ez hain urruti eta hain elitista askok uste duten bezala. Eta batik bat herritarren hurbiltasun hori, herriko espazio, esango nuke, eskulturarako behintzat, erabiltzen ez ziren espazio horiek martxan jartzen eta ahalbidetzen. Bi izan dira oso ezberdinak eta gainea bakoitzak bere kutsua izan du. Adibidez, kaperan egin dena, espazio itxi bada, eskultura txikiagoak, eta gainera erretaula batekin. Erretaulak atzean eskultureak ditu. Eta orduan eskultura lan bada, ez da bakarrik lan erlijioso bat. Erretaula hau da Gipuzkoan Jeronimo de Larrearen lanen artean osorik gordetzen den bakarra. Berak 13-14 bat erretaula egin zituen bere garaian, 16. mendearen ondarrean eta 17. mendearen hasieran, baina horiek sakabanatu, galdu, ez dira gorde. Erromanismoa esaten zaio, imitatzen duelako edo jasotzen duelako Miguel Angelen eskulturaren inguruko miresmena. Irudi guztien adibidez kanona luze xamarra da, 8 bat buru. Irudiak guztiak dira sufrimendurik gabekoak, idealizatuak daude. Baina era berean, behien gizatasuna edo emakumetkotasuna erakusten dute. Adibidez, daukagun Madonna, bigarren gorputzean, ez da ama birjin goratu, koroitu bat. Emakume bat da aurra besoetan daukana. Badago baita ere elementu bitxia eta da San Sebastianen biluzia. Eskultoreak aprobetxatzen du gaia, anatomia, giza anatomia ezagutzen duela eta hori oso modu goxuan aurkeztekoa. Ez dago minik, ez dago odolik. Orduko belaunaldian
maisutasuna da erakargarri egin zaiguna guri, eta lortu dugula uste dut elkarrizketa bat garai hartako belaunaldiak eta oraingoen artean. Azken ahalegin honetan Goartek erakutsi duen ahalmena, jende oso anitza eta oso lan desberdinak elkartzeko, xede honen inguruan gogoa ematen du bide hortan jarraitzeko. Hemendik ikusiko duguean ere volumenak nola gelditzen diren, eta gero zizo toketatzen ditugu pixkat gehiago. Oain kenduta daukazu dugu. Orain kenduta dakate. Naizu sartzea. Edo jungotzaz ez zuk sartzen gutxinaka igual? Bai, baina honik zuria ja hola usten dut. Bale, bai utzi jarrita, probatuko dugu. Lehenengo probatuko dugu utzita eta gero hurrengoan probatzen dugu zuk igotzen gutxi gora bera. Bale, manua. Aldare erromanistatik aldaera garaikidera. Gorputz bakarrera. Forma berriak sortuz, ukituz, sentituz, askatuz. Tutuen akordetatik, doinu berriak jotzera. Batzuen eskutik, denon eskura. Etorkizunera. Zemoz neskak, nola izazte? Zein bertzute? Nahi zute pintza bat lotzeko? Txoine? Probatu. Nahi zute pintza jarri? Ez nahiago hau tuba jola pegatu bezala. Korapilotxo batin, ados? Zinta jarriko jogu nahi zute? Berriz bueltan nahi. Bai, igual, zintakin probatzeko pixkat. Karko izue zinta pixkat? Ta, hemen jartzeko zinta pixkat eritzeko. Hola? Hola nahi zute? Bai. Zuek esan, eh? Bai, Venga, moztu. Igual. Bai, eta geho, bestela, jarraitzeko gainetik kanta. Bai? Bai, ez da. Guk bai nahi genuen izatea Euskal Eskulturaren erakusketa hau ez bakarra helduentzako gauza bate, bai nahi genuen aurrak ere nolapatxe parte hartzia. Aurrak eta nerabeak ebaiz, askotan nerabeataz aztu iten geha. Eta kasu honetan parte hartze aktibo bat eduki dute, eskulturak sortzen eta materiala bildu genuen, egia da berrerabiltzeko material anitzat ezberdina nahi genuen plastikoa, nahi genuen kartoia, nahi genuen latak, jostailuak, denetik. Aurrak nerabeak ikusi zuten material hori, beraiei eman zitzaien aukera, beraiek ere ez bakarra sormenian, baizik eta pentsatzia ze materialekin jolastu nahi duen, ze materialekin lan egin nahi dut, ez? Ekarri zituzten moialak, ekarri zituzten koloretako plastikoak, eta hantxe, momentuan zutabe bat, guk egia da zutabe bat, oinarri bat osatu genuen, eta oinarri horren baitan, beraiek jundia antolatzen nahi duten hori. Eta ikusi da, oso emaitza ezberdinak atera dira, gozatu dute lanian, gozatu dute eztabaidak egondu dira, nik hau nahi dut, nik beste horrek eman dira ikasketa bat, komunikazio bat, hitz egite bat, beraiek aipatzen zutenez oso pozik ibili dira, utzi zaie sortzen, beraien irudimena lantzen, beraiek nahi duten hori aurre ateratzen. Guk bai uste dugu aisialdia erabat ezitzailea dela, eta aurrak jolasian, lagun artean ikaskitzen dute eta ez egiten dira. Eta kurioso izan du da, aurra hauek beraiek etorri ondoren erakusketa ikustea, azaldu dira arratsaldean atxonamonakin, gurasuakin, anaiarrebakin. Eta niretzako izan du oso interesgarria, ez? Transmisioa izan du da alrebes, txikiak ekarri dituzte helduak erakusketara, ez?
alrebez denean, olako gauzeta normalian gurasoak eramaten dituzte aurrak, ez? Eta kasu honetan niretzako bai da deigarria aurrak ze ondo pasa duten, zemat gozatu duten, zemat ikasi duten, eta nola etxekoak ekarri dituzten beraien ustez gauza zoragarri edo eder bateaz, bestela ez zituzten ekarriko, ez? Argi dago ez zituztela eramango erakusketa ikusteaz. Mendira, zenbat 15, ez da? Gogoratu, 15. Venga, ba. Guazen hau hartzea eta 15 hementxe. Venga. Guazen. Bale, eta hau, ni usten dut ondo dagoela, Ze esaten ez urteo? Ondo dagoela edo... Bai, ondo dagoela. Pixka, bai. Usten dezu baietz? Bai. Guazen da. Bueno, hemen daukagu. Eta orduan, guazen hau mostea. Teo, hartu erramenta eta eman jozu hemen. Kontuz nire behatzakin, Epai! Oso ondo. Orduan, hemen daukagu lehenengoa. Eskultorea beak oso proiektuan sartu dira hasieratik eta oso bertan izan dira, proiektuaretik oso bertan izan dira. Eta gertatu da ere, kasu berezi xamar bat, eskultorea beak egon direla erakusketak zaintzen. Txandaka eta hola inplikatu dira jendearekin eta bere obra azaldu dute, bere presentziarekin, baina baita ere bestiena ere. Eta horrek izan nahi du, halako talde lan bat bezala sortu dela eta hori oso interesante izan da. Eta ikusleak ere hori dena sumatu du. Gaztetxoak, aurrak, gurasuak, atxonak. Eta eskultoreak beak hurbildu dira eta halako jakin edo ikusmin bat sortu da. Bide hori lantzea, jorratzea eta zabaltzea oso garrantzitsua da, zatikola herrira bihurtzen du, elitista olen esan dugun bezala pixka bat mundu berezi hori, ez? Bakarrik galerietan dagoena edo museo handietan, ez? Nik erakusketak ditut, batian eta bestian, eta gero, nik Oiartzunen jaioa, nik nire emozioa beti jaioa izan du dira Oiartzungo ibaian, eta jakintzia Oiartzunen bertan egingoetela da erakusketa bat, hasteko ja izan duzan kriston emozioa netzako. Emozio, nidakaten emozioiek bete eta gorde. Gorde, zeatik, nik askotan iten duten eskulturak nik konturatzen naiz, hor dagoztela, uan dela igual, 40 urte. Eta iritsi da momentua, hoi ateratzeko, horrei bizitza emateko. Oiartzunek eginduna, biharrezko izango litzake, beste herritan ere egitea. Ikuslegoa oso garrantzitsua da, gauza guztietan, baina artean zesanik ez, asko zaindu beharra den gauza bada, errestu egin behar zaio, eta hori nik uste dut erakusketa hauekin Euskal Eskultura Bizirik proiektu honetan lortu dela. Eskulturak ikusteko modu asko daude, eta jendeak bakoitzak bere eskubidea daukar nahi duna esateko eta nahi duna sentitzeko, baina momentu hori da importantea, ez pasa eskulturaren onduan nola
pasa eta ikusi pixkat baizik gelditu eta zerbait esan. Ja, horrekin ja, helburua beteta dago, zeren atzian eskultore bat dago eta komunikazio bat tenbila dabil bere lanarekin. Orduan, klaro, erantzunak izan ditezke, eskultoreak beak sortu nahi ditunak edo ikusleari bururatzen zaiona, eta ondokoa izaten dio, hau zea, hau nez akurrai bat jarri buztanian eta honek hau pintatzeik eta, horrez? Horako kasu asko daude, baina baita ere, antzekotasuna bilatu nahi dienean, edo materialari kaso egiten zaionean, edo testurak ere zeintzu dian, eta horako elkarrizketak sortzen dira. Eta hori da interesantea, gehatzea, momentu bat behintzat, eta saiatzea eskulturaren barruan sartzen. Begiz, ikumenez, entzunez, joaz, edo besteik gabe, beste albokoarekin komentatuz. Emakumeak garrantzia handia izan du artearen barruan, baina ez da ezagutzera eman. Hori da gertatzen dena. Orduan guk, nik uste lortu dugula emakumeen presentzia zabala izatea, proiektu honen barruan, ezagutzera eman da, jendeak ezagutze ez duen alderdi hori, ikuspegi, emakumearen ikuspegi hori, ez? Eta horiek, balorean jartzea gure helburuetako bat izan da. Dagoena berpiztu. Zutitu. Alez-ale, harriz-harri. Begiradei solasean aritu. Espresioa bere forma guztietan aldakor, tente baina auskor. Behin betikotik, behin behinekora. Errespetuz. Haizeak ekarri bezala eramango du. Arnasari utzi eta gelditze bat. Une bat. Kontakizun bat. Jolas bat. Sortu, sentitu, eraldatu eta desagertu. Naturaren oreka. Thank you.